egunean aukia gora igotzea ez dugu, nio ikusi inguruan esan eta ez da gindorra egertu gozan, ez da gindunen atea zaten, karakorako horiek imezela. Bueno, gure hon da onki etorri, kioskopian zaudenak, guardasolapian zaudenak. Gaur hau bersuela ditu hemen eta orkestuko izkizuet, Iker Agustiza, Unai Agirre, Maialen Lujanbio eta Sustraiko Linen, txago bana. Txalabok, talde guztia badugu, orduan, venga, agurra. Ez berdina izango da gaurko berso junta, euriari badu ez da gure kulpa. Naiz da plaza hau ez den plaza bat arrunta, guztiok juntu ezin kabituta, gaur eskerrak gatozen makarrak kenduta. Hemen jendea beti biltzen da, aldiz aldi urte zurte. Ta gaur gertura etorri ze konfiantza bertute. Gaurkoak sorpresa efekturik izango dunik ez uste. Kantatu aurretik ere ideak ikusiko dizkigute. Egu erdion lenda biziko, hartu zazue arnasa, ebilangarra degula baino bukatzen etzaigun jasa. Batzuk aurkitan eseri dira, beste batzuk ezin pasa. Diler titular erreza dute txiki gelditu zen plaza. Diler titular erreza dute txiki gelditu zen plaza. Zegoaldia daukagun umela, hau bapateko tasun egizko itzela. Sentitu dezakegu jendian epela, naiz ustenun etxian nengoken bezela. Ez nuste gaurkuan hola izango zela. Urtontako esaldi bata. Bakit kastillanoz dala, baina denak ulertuko duzu dio danean Euskadi tiene un color especial. Espezial bat du Euskadik, pelikulak nabarmendu. Andaluz bateko nabegira, jarriz topikoz gailendu. Baina topiko batek egitik ere pixkat izaten du. Kolore espezial duen ez dakit, baino euria egiten du. Euria eta gaur euria, biharko euria daukagu. Pagatu behar den peajea, urte luzetan dakargu. Beste kantu batek zer dione, egin behar baita kargu. Zorua beti berde goteko,
zeruak grisa behar du. Aleneko orain jarri dit, hau esplikatzeko lana. Zeruak grisa daukagu hemen, ta normala da lastana. Eguraldia eta herria, hemen berdina da dana. Zerua beti ilun daukagu, urrutik usten ez dana. Baina zergatik izan behar du, gris koloreak tristea. Humore pixkat jarri dezagun, alai dezagun astea. Gure eskutan dago kolore, pixka bat jartzen astea. Koloren kolore honekin erresa baita egitea kontrastea. Andaluzentzat espeziala da, hori dute esaera. Frantsesek berriz esaten dute, lur ezberdin bat auseda. Talemanek hartzen diote bereziaren tankera. Adjetiboak aldatzen dira, herriaren arabera. Dutan euri dosi erdiak, eta pestetan dobleak. Hori ederra den edo ez den, aukeratzen du norbeak. Baldin lainoak baldin badira, grisak, ilunak, moreak. Lorak bezala ernetzen dira, aterkien koloreak. Zirikatu araztian, beste modura kantatuko det, jarri nezaken nastian. Mila aterki ikusi ditut, bera begira astian. Mila kolore bai ditugu hemen, egualdi grisan azpian. Kanpokoentzat giro honekin, beti daukagu eztula. Triste antzean bizi gerala, eta ezin disimula. Baina jendia nola lasaitu, ez da lasaitzen sekula. Okerrena da ez degun hori, beti desira degula. Zuen, barkito delako oiek prestatzen. Amabio dira, eta guntzara eta hor na, bueno, amaiketakua edo amabitakua egitea. Eta hau horretan telebista nago ikusi duzue, Zodiak bete-betean Afrikatik barren atortzen da jende piloa. Begira nola patera baten, marrokiaren tropela. Erditoan justu-justuan, lurrerantza datorrela. Euren ondora armazkoan dira, teniente eta koronela. Nikenekien guardia zibilek abordatzen zekitela. Atik ikusi eta
sustrai maitea akabo. Gaur arratsaldez horra sartzeko illa gogo gabe nago. Guardia zibilek eginarazi diete amaika trago. Eta gugana baietz iritsi zuk uste baino lehenago. Guardia zibila ari den arren etorkinak atxilotzen. Jose Mari bat tabernan sartu, ea zertara gatozen. Merketa ona ona ta merke oiukatzen digu ozen. Mutilorire Euskal Herriira horrela iritsiko zen. Iada egingo zuen bere herrialdean jausi, hainbat egunez etorriko zan nekatuta ta itxusi. Gu hemen gaude gure eguzar flotadore eta guzi. Itxaso bera omen da baina ez ditugu nahi ikusi. Itxasertzean jarri dituzte muga eta alambra da. Ordea unai gizarte hontan beste kontra esan bat bada. Hauek atxilo hartuagatik ez dira notizia da. Ta gu festara joaten gara eta ETV-n agertzen gara. Lehen urtean botako dute eta normala da asteko. Jarri ezkero guk ezin esan alde batera usteko. Baina etorkinez aztu geizkenik sustrai ez dezu usteko. Jakin dezagun muga hundigoak baditugula usteko. Ta badakigu muga hundinan nunetan nola dagoen. Baina hemen gabiltz trago ta pintxo bat bestearen ondoren. Guazen portura lontxe egitera unai alik ta ondoen. Ze martxa hontan itxoko gara uretan sartu baino lehen. Esta giroan murgil gaitezen sustrai eskutik antira. Piratak ere iris gintezke hemen oso urrutira. Baina gauza bat aztu ezina oroitu zaigu begira. Bilak ez gera itoko baina beste asko itotzen dira. Zuen aguneroko manta,
jendearen borrokatearekin lortu duzuen bezperako bokadilloa. Eta hortxe, zuei begira. Aizen bat jende beren famili eta elatu haundiez ze zoriontasun zabaltzen duten aste nagusian bidez ta gu gizarte narratxuntatik beti egin nahian ies egunez ezin bizi gintezke orain lo eiten utzi ez egunez ezin bizi gintezke ta orain lo eiten utzi baina netzaite Maialen jarri orain kopeta bestua argi ederra daukagun unai tan unai ere kantua bokata eder bat eman digute ta gu gustora hartua zorte pixka bat baldin madegu baita ere elatua zorte pixka bat baldin badegu baita ere elatua arekin guztira nik nahi honuke hobeto egon beiratzen deturrutira eta turista gorda biltzala pentsatzen nuen begira erortzen diran elatu tantak txamponak baldin balira erortzen diran elatu tantak txamponak baldin balira baina bizirik gaudela dugu hori gauza segurua alde batera utzi ezazu txampona eta dirua gaueko argia bakarrik dugu guk zigarrota purua eta begira nola argitu diguten gure zerua eta begira nola argitu diguten gure zerua ditu eta idea onbat sortu zait nik uste gora begira mugitu gabe o eta o diardute ola daudela patrikan esku igual sartuko genduke ta gero bera begiratzean berriz o egingo dute ta gero bera begiratzean berriz o egingo dute. Zuri eto beltz ikus liteke bakoitzaren arabera nik kolore txu ikusi nahi det hori da nere aukera urte guztian tristean zean zu beti ibiltzen zera gutxienik angauko gaur ezin dugu esan gutxinez bakarrik sentitzen gera gaur ezin dugu esan gutxinez bakarrik sentitzen gera. Alde zar
gurean kuadrillarekin gara gardoz gara gardo ibili gara jijita jaja hemen dantzata antrago etxera joan nahi nun egunak argitu baino lehenago easo plazan ustez bakarrik ta urduritutan nago pauso hots batzuk somatzen ditut geroz eta hurbilago ta pentsatu dut lasai amaia etzazu galdu bururik arrazoi gabe aztoratzeak ez du izango zentzurik baina hurbiltzen doazen traza dute pauso arrotu bik aurrera noa, aurrera noa balantzan talarriturik eskaratzera sartu naiz eta besoa harrapatu dik berak pentsatu ote du jasta eskutan daukat ta bingo baina borrokan banekienik hori ez zuen jakingo kolpe bat eman dio tripetan ta etzuen ekidingo poliziari deitu ondoren etxera presaka igo ta espero dut putakume horrek ez dula ies egingo kontzertuan jotzeko eta beste deia piraten gunean flamenkan jotzeko bat edo beste aukeratu behar duzue zein ote dituen alde horiak edo txarrak edo dut mikrotan erabaki bai hau izango balitza da bezala Xabesen kantatzaren alde honak o Xabesen kantatu nahi duenak hor kanta dezala eta piratetan kantatu nahi duela kemen kantatu dezala nozuen arten erabaki bizi pentsatu dut piratetak goazen ondoren basaguesen joliteke ozen hau da kakan astea dudana aitzuzen ezin aleike izan pirata saguesen indeziso zabiltza zu lagun zuk aukera bakarra duzula demagun militantzi plantetan zertarako jardun udan pein joko degutako radezagun terreno berean nahi nuke labaindu aukera honek txarra orain bere gaindu bietatik hartuta ederki geundengu piratetan kantatuta udalak ordaindu.
Jaimo. Beti edukideku portxikoa utxa, eta ez dugu beteko gaurko ontan kutxa. Divertitzea bada arrazoia funtsa, benga juan gaitezen gu flamenkaruntza. Isla flamenkan dagon jendea guardian, eta saguesen berriz pijoa gerian. Berdin zait kobratzea bata edo bian, onena easo plazan eta eguerdian. Gako gunea fashion baina kutre, anjende oso gutxi izango genduke. Sagu esen jotzea obedan ikuste, pasiatzen dutenak beiratuko dute. Ja berrogei urte nago iritzita, bi aukera hauerin iezin eutxita, bata edo bestera joan ezin sinetxita. Sago esen nahi dut baina partxea jantzita. Egia da saguezen litzakela guapo, baina orain flamenka daukago galako, eta denon gustora kantatu beharko. Bueno, guazen gretxara erdian galako. Egunero momentu dramatiko tragiko bat, dela postontzia irekitzen duzuen unean. Delako faktura, delako... Bueno, badak izue, dena dira gastuak. Egunero pasatzen duzuen paperen artean, ikusi zuen soldatarekin kubrituko dute duzuen gastatzen duzuen hori. Eta gaur, espero etzen duten gutun bat. Zuen aurraren ikasturatik etorriteko gutuna. Eskola liburuen faktura. Urak, hau da panorama, hilaren bukaera, izaten da drama, azkenak eskolako, seilua darama. Naiz hau ordaintzen ere izango den lana, hau da minik gutxien ematen didana. Hau da minik gutxien ematen didana. Eta afari goxo-goxoa. Afari erromantikoa. Lehen afari erromantikoa. Eta ondoan familie bat, biru umerekin, zuen maipean jolasten uniak, zuen gara romantiko nahi baino, maipean ez da pakerik. Lehen afaria zen, astelen gabian, gaizki hautatu dugu, lekua agian, gurason bat ipintzen, ez badago ardian, neukipiniko diet kandela belarrian. Larai, lararai, lararai, kandela belarrian. Kandela jarri eta
hori eskuan musu. Gogoratu ditugu, hainbat pasadizu, baina dena hautsi da, aurrak joeta zu, ta orain aurriku nahi eskatu algo dezu. Larai, larardai, lararai, nahiko aldituzu. Etortzen dira, errex eta merke, iker kontu hori ere, argitu liteke, aurrera segiko det, berriz ere eske, horrela zaitu ezkero ekarri litezke. Larai, lararai, lararai, ekarri litezke. No, ondo pentsatzen, jarrita gaudegu, naiz da ume kontutan, zuk egin erregu. Etorriko dirala, egon zaite seguru, baina lehenik Andrea, zaindu behar dugu. Lalai, tralai, laralai, zaindu behar dugu. Ea zein jote da, joan da urrutira, nik motxean eman nahi, nidiok ez egira, hartu kandela eta maiaz piratira, bizarraundi horrekin bildurtuko dira. Larai, lararai, lararai, bildurtuko dira. Eskua heldu eta irudume hemen, musu eman nahi eta umiak nabarmen. Onera etortzeko behar da nahiko kemen, garesti atera zaigu ordaindu baino lehen. Tralai, laralai, laralai, ordaindu baino lehen. Ere alde egiteko banun nahiko presa, txiki hau bidotzea etzan anierreza, ta orain gurasuak entenditu beza, kolkotik sartu bideok nere hamburgesa. Larai, lararai, lararai, nere hamburgesa. Egunero txoratzen nauzu naizearo, hamburgesana ez nun ikusi lehenago. Benga hartu ditzagon iruz palautrago, postrera izango aldar romantikoago. Tralai, laralai, laralai, romantikoago. Postontzian gutunik jasotzen alduzu, azken aldinez behintzat karizita musu, azken aldian denak dauka banku kutsu, baina moldatzen gera ez dau gaizki aizu. Gaurko abordajian ertengo altzera, igualara joango naiz ni begiratzera, plastiko ta egurrak aurrera atzera, abilak ez gera ta itoengo gera. Kiosko aulotarako ere ez da txarra, logurea behar da ta hortako beharra,
baina juergan ibili eta tiritarra goizean izan leike aterpearra. Ta Hernan hilar batek Donostiz zer dio, gehiegitan ez gera etortzen propio, naizta hiri ederra aitortu serio, kanpoan egoteak gutxi ez du balio. Elatu erosita zuak ikustera, gero bulebarrean batera bestera, ni plan Donostiarretan enoa astera, baina insistitu ezkero etorriko gera. Noiz ikusi zenitun azkenengoz zuak? Ordutik pasa dira bai urte batzuak, nere 12 urteak ez dira gertuak, nolakoak diran nik jadauzkat aztuak. Jota Fuego, zuen zartaiak, zuen beruak, talako baten megafoniatik, patatan alau, pejetalak iru, kroketak pi, eta zuen zartaian, gora eta bera, lanean tope. Abala, ta hau da grasa, hau koipe pila, aibala, esango dute gero Donostin oso ondo jaten dala. Grasa patata ta xolomoa, zuk esan dezun bezala, esango dute bokadillo hau gero vegetala dala. Donostiaren urdaiak daude preparatutan ikuste, botagurerik sentitu gabe hau dena jaten badute. Egia esan kupiturikan preparatzeiet benetan, baina beidatu erdi beteak nola etortzen diran bueltan. Edo zer janta, edo zer edan, hori izango da festa, zemen patata ez da patata, tarrautza arrautza ez da. Euskal sukalde eta produkto, baina dago igarrilea, patata ere kongelatua, txinatikan ekarrilea. Eta arrautza edo arrautza, deitzen dena ala modu, webina hori nondik sortu dan, jangoikuak jakingo du. Eta aurriak erakusten du, nola dantzatu atzia, aztu zitzaidan neri elatua, kongeladoran sartzia. Elaua dago urtuta eta haragia mailatua, baina hori bai salduko dute, dana dala bertakua. Gauza txarreri itzonak jartzen, asmatu izan degu sarri, kamareruei esaten dieu, beti perrejila jarri. Zulo honetan dena prejitzen, zekabi zepare tarte, koipe usai aukentzeik ez dago San Sebastianak arte.
Gehio eskaririk ez da iristen, gaua bukau da begira. Alimentatu ez ditugu egin, baina danak bete dira. Jendeak zein darzek hemen, zein darzek hemen. Hemen zaletasuna ikusi da zer den. Atertuko zuela esperantza nuen. Ez dakit nola ere gaur ausartu diren. Euriak atertu du, zer zaudete hemen. Euriak atertu du, zer zaudete hemen. Ebila aizula eta urreratu dira, urreratu dira. Orain naizen ituzke petrietik tira. Hainbeste begi hortxe gaur guri begira. Nik horra begiratu eta zekupira. Hainbeste saio bat da plazaren erdira. Hainbeste saio bat da plazaren erdira. Kantatuko ditugu zarrak ta berriak, zarrak ta berriak. Ea joaten diran ikaragarriak. Kolore espezial bat du gure herriak. Hor batzuk bazpadaude jasilean jarriak. Milea kolore ditu gure Euskal Herriak. Milea kolore ditu gure Euskal Herriak. Baina hauei igotzen ez diete uzten, ez diete uzten. Otzak akatzen daude ia odol usten. Utsune bat badago arzaitezte puzten. Batzuk igo ezkero beste batzuk jausten. Telebistatik ez da ingertu ikusten. Telebistatik ez da aingertu ikusten. Hau dugu entzule bat parerik gabea, parerik gabea. Periferian ere fidel dago bea. Ziarka entzutea aindegu grabea. Baina beste bat dago, hau, baina beste bat dago gaur hemen gordea. Zurek zarete marko inkomparablea. Zurek zarete marko inkomparablea. Zale fidela eta eoskorra, eta eoskorra. Euski edo eguzki hortzen daude horra. Hauek dira bertsoak gaur duen altxorra. Nafarra bakarrik ez da buru gogorra. Oida tendido solta, hau tendido sombra. Oida tendido solta, hau tendido sombra. Eskubialdean daude ta hori arreta, ta hori arreta. Behintzat ez dira juan aruntza gordeta. Aterkia mugitzen ziguten tarteka. Hor daude bere aterkita bere txankleta. Barka perfil txarrena eman dizueta. Barka perfil txarrena eman dizu ez da. Baina geizki daudenik etzazula uste, etzazula uste. Euria berriz hasi gu errungi eske. Ka
kantari eginean araz ezapuzte. Ai gure koloria alai eta triste, hauek gure txaloak merezi dituzte. Hauek gure txaloak merezi dituzte. Judikarrean da hori guztiei. Datorren aste azkenean ere eta zuzai izango gara esok lazan. Seguro hemen izango gara, zakite hemen edo ban, minio hemen izango gara seguro. Samazela eskerri asko eta persoarien azken aurrarek notiko zei usat. Gaurko tiroak bota ditugu, egin duzuenez galde. Eskerrik asko ta urren arte ta topa batzuen alde. Aste azkenean beste saio bat duzue mente balde. Albaldin badak aur baino bea eta inor busti gabe. Panoramikoa hasi hemendik ta ara. Mila esker Gipuzkoa, Donosti eta Amara. Aurrera ondo pasatu festak ta irten berdin plazara. Egoaldi txarrik ez omen data, umorea ona bada. Txarrik ez omen dago, umoretsu gaudenian. Gaur laukotea etorri gera, intentzio onenian. Batzutan ondo bestetan gaizki, ezin asmatu denian. Eskerrik asko alere danoi, bersolaion izenian. Bertso gehiago tegualdiona, urrengo aste azkenian. Eskerrak gure partetik eta gure izenean. Egonagatik euritan, gaur gure aldamenean. Batipat gaur abordaian, egon handi handienean. Eta portuan goizetik, egon diranak lanean. Banoa festak ederki, juteko itxaropenean. Ondo pasatu guztiok, zauden lekun zaudenean. Baina festa osoa da, baina festa oso izango da, hemen denak gaudenean. Baina festa oso izango da, hemen denok gaudenean.